gaur zabaltzen dugu ja Bolutatik Labaskonera arantza doan bidegorria. Urteak direla bai auzokidea eta bai udaletzetik eskatzen eta honen zain gengozala eta gaur zorionez ja zabaltzen dugu. Oso positiboa, nik uste oso barrezko bat zen bizipista bat bai da, honek ekartzen gaituena da Etxebarri, Basauri eta Bilboko herria gerturatzea areta gehiago, ja gertu geunden, bizilaguna ginean, baina honek inotzen duguna da gaina era sostenegarri batean ere hiru herrien arteko, mugurtasun horretan aurrera pausu oso importantea. Gogoratu behar dugu, hemen ez gara geratzen, bai orain bai Labaskoniatik bai Pozokoetxeraino badekogu proiektua bidean bai, eta espero duguna da Basauri erdigunetik, bai Pozokoetxetik, Boluetaraino oinez, bizikletaz eta pargabeko ibilbide honetaz gozatzea, errekaren ertzetik eta nola ez, gogoratu bai guretzat Basauritarrentzat hunkigarria da goratzea hemendik aspaldiko antzineko arrateko tranbia pasatzen zala eta hori ekarpen interesgarria eta importante da Basauritar guztiontzat. Hemen gauden lekua izango da gurutza bide moduko bat, eta egongo gara Basaurira batetik, Bilbora, eta hemen falta zaigu atzera junda Etxebarrirako bidea hartzea, ezta? Hau esatera genuen zitazioa, baina gutxi geratu zen, orduan gure asmoa da aurten berriro ere aurrekontua prestatzen eta eraldatzen eta proiektua moldatzen, eta gure asmoa da posible baldin bada aurten bertan Etxebarriko lehenengo fasea deritzon bidegorria eraikitzea, ezta? Bidegorri honek hemendik gauden puntu honetatik metro 3. linearaino eramango ditu bizikleta bide. Horrekin lortuko duke Etxebarriko plan ziklista guztia garatuta izatea, ez? 3. fase San Antonioko goikoa, 2. fasea Etxebarri beko erdialdekoa eta lehenengo fasea izango zen pista hau, esan dago bezala, Forua parkearekin lotuko luen zati hori. Eskatuta daukagu Aldundiari, biziz bizi proiektuaren barruan sartzea. Gero bakoitza bere bizikletagaz edo bai oinez, aprobetxatu ahal izango dugu bidegorri hau.